2023ko urriaren 6. Itsasoa arrainik gabe utzi dugu. Eta bueltatzen hasi gara. Bihar, 3 hilabete ondoren, etxera bueltatuko naiz. Atzo izango balitz bezala gogoratzen dut etorri ginen eguna. Atletikek 5-1 finala irabazi zuen eguna. Eta nire kotxe urdina nire aurrean lapurtu zutena ere bai. Zelako partida txoko, Eta zelako juerga jo, Zeza, txinero. Gainera, lekuek hiru sartu zituen. Mundial. Zua? Bai, hemen daukazu, lagun. Ikusi zuen atxo partidua? Partio? Atletikekoa? Championseko finala. 5-1? Bai, joder. Bayern de Munichen kontra? Partidazo, increíble. Bai, ikusi nun.